Gaurkoan, hizkuntza algebraikoaren oinarriak finkatzen hasiko gara. Lehenik monomioa definituko dugu, eta ondoren bere ezaugarriak azalduko dizkizuet. Monomioa, zenbaki baten eta letra baten edo gehiagoren arteko biderketa da. Esaterako, 3 isakarratu zenbaki baten eta letra batzuen arteko biderketa da. 3 bider isa. Azter ditzagun orain monomioaren ezaugarriak. Monomioa eratzen duten letren zatiari letrazko atala deritzo. Gure kasuan, isakarratu da. Letrazko atala biderkatzen duen zenbakiari koefizientea esaten zaio, eta gure kasuan 3 da. Letrazko atala eratzen duten biderkagai kopuruari maila esango diogu, eta gure kasuan 3 isakarraturen maila 2 da, 2 letra dituelako. Goazen adibide gehiago jartzera. 4 A, B, berbost. Monomio horren letrazko atala A, B, berbost da. Koefizientea 4. Eta maila dituen letra kopurua eta 6 letra ditu A eta B bezalako bost. Beraz, maila 6. Beste adibide bat. Isakarratu. Letrazko atala isakarratu da. Koefizientea ez dago idatzita, baina bat da, hemen bat dago biderkatzen. Eta maila 2 letra ditugunez, isa bider isa, maila 2. Azkenengo adibidea. 8. Letrazko atala ez du letrazko atalik, beraz, ezerrez. Koefizientea 8 da. Eta maila letra kopurua ez dagoenez, maila 0 da. Ikus dezagun orain monomioen azkenengo ezaugarria. Monomioen antzekotasuna. Jarritako adibideen artean, zeintzu dira antzekoak diren monomioak? Letrazko zati berdina dutenak. Gure kasuan, letrazko zati berdina 2 hauek dute. Isakarratu. Beraz, 3 isakarratu eta isakarratu antzekoak dira. Orain zuen kontura, monomio hauen ezaugarriak adieraztea eta beraien artean antzekoak zeintzuk diren esatea.